Hori horrela baldin bada, irailaren 30ean eta baita txertoak aurrera egiten dutenean eta pandemia pixka bat kontrolatzen dugunean, irailaren 30ean espero litekena da egoera oso ezberdina izatea eta askoz ere oparoagoa eta hobea beste baldintza batzuetan erteak berritzeko. Ez zegoen ala aurre ikusita, zita aurretik eginda geneukalako, baina gauzak horrela 9:38 minutu direnean, gaurko elkarrizketan, Mitxel Akuntza dugu, ELA sindikatuko idazkari nagusia egunon. Egunon, Xabier. Eta ongi etorri, hala tokatu da, eta erten luzapena atzo sinatu zen, eta aurreneko balorazio bat eskatuko dizut. Lehendabiziko balorazioa da, albiste hon bat dela, diote erteak, diote tresna garrantzitsu bat izan dielako, babesteko enplegua eta batez ere hori aurrera egiteko egoera zail bati, berez hori luzatzen den enean eta behar hori dagoen enean albiste hon bada. Ulertzen duzu, horre izketan eri ginen maiaren bueltan, pizgarriak sortu nahi izana enpresek langileak ertatik atera eta aktibatzeko? Hemen gure beldurra beste bategoa zen. Diot hemen hitz egin da batez ere murrizketei buruz, eta ertean jarraitu behar zituzten langile horien murrizketa prestazio horietan egon zitezken murrizketei buruz, ez? Eta hemen pizgarri horietaz hitz egiten denean ere, batzutan ere arlo fiskalean gertatzen den bezala da, normalean enpresek lana dutenean jarduera horretara bueltatzen dira, eta hori izaten da hor erabakigarriena, ez? Baina hemen ikusten dut importanteena dela murrizketarik ez dela egon batez ere prestazio horietan. Badaude enpresa batzuk aprobetxatzen ari direla egoera langileak ez aktibatzeko eta ertean mantentzeko, naiz eta egoera haientzat hobea den? Iruzurra beti dago. Ez dakite horri batez ere lan ikuskaritzari dagokio esateaz enpresetan ematen den hori, eta batez ere inspektore gehiago jartzea horri aurre egiteko, baina iruzurra baldima dago, iruzurra detektatu eta salatu egin behar da. Hau azken luzapena izan da, ala iraian besteren bat beharko da? Guri, ez dakigu nola egongo garen iraian ere, pixka mugitzen ari gara ziurgabetasun honetan, esan behar dena da hor afektatuta dauden sektore horietako asko lotuta daudela turismoa, daudela lotuta handi baten ere ostalaritzarekin, eta gero hemen Euskal Herrian ere bai, aeronautika bezalako sektoreekin, ez? Baina nik ez nuke esango hori jakindare nola gauden azkenengo izango denik. Eskriban ministroak atzo egindako adierazpen batzuetan lotu zuen erteen luzapena eta pentsio erreforma. Ez dago kafea guztiontzat dirua murriztua da eta edo alde batean edo bestean. Hau ulergarria da ala presio tresna bat izan da? Ez da ulergarria inolaz ere. Gu ohartarazten ari gara, estatutik etor daitezken zenbait mehatxutaz, eta mehatxu horien artean dago pentsioen erreforma bat. Eta hau lotu dugu Europako funtsekin. Esan dugu, orain leheno mailan ari zineten, ez, Europako funtsioi buruz ikusteke dago, noiz etorriko dien, gogoratu behar dago, orain dela urtebete hasi ginela hontaz hizketan, eta gogoratu behar da ere bai zenolako baldintzak izango dituzten. Eta guk behin eta horrez esan dugu, baldintzatuta datoz funtsioiek. Eta jendeari esan behar zaio, beraien pensioen truke etorriko direla Europako funtsioiek. Eta gobernuak esaten duena da, orain gobernuaren asmoa beintza da, beranduago jubilatzea eta gutxiago kobratzea. Eta hori izango da, diru funtsio horien truke. Egunotan bizikletan ikusten ari gara pentsiodunak, maiatzaren 29 larun batean manifestazioa deituta daukate. Krisi honetan ahaztuenak izan dira pentsiodunak? Ahaztu asko dira. Tamalez, baina besteak beste pensionistak. Pensionistak eta pensionistak ere bai lotu behar dira gazteen egoerarekin. Hau ulertezina da planteatzen ari dena pensionistekin eta pentsioekin egin nahi dena. Azkenean jendea langile aktiboaren ibilbidea hori luzatu nahi da, eta hori egiten den enean ere gazteengan badu ere eragin bat. Nolabait ere, jakinda ere hemen gazterian dagoen enplegu tasa oso altua dela. Berez, ez dira sektore bakarra, baina kaltetutako bat dudik gabe. Aurrekoan Espainia 2050 proiektua edo bintzat testu hori argitaratu zuen Pedro Sánchezek, eta bertan jasotzen zen egungo eredua iaia ez dela jasangarria, bintzat gizarte demografiko piramidala hori ikusita, hemendik urte batzuetara arazoak izango ditugu, eta erretiro adina ala beharrez atzeratu egin behar dela. Ezinbesteko neurria da hori?
Leheno, orain aipatzen ari zinen plan hori zertarako egiten da, ez? 2050 urtean kokatu nahi da plan hori. Hau da, egun egin naiz diren gauza batzuk, utzi nahi dira hemendik 30 urtetara egiteko, ez? Eta, ustut, lotxagarria dela hor planteatzen ari diren erronkak, eguneko erronkak dira. Ez hemendik 30 urtetara egin beharrekoak, ez? Eta pentsioetaz hitz egiten denean, hemen estatuan daukagun gastua, hemen daukagun gastua Europako beste herrialdeekin alderatuta askoz baxuagoa da. Eta pentsioetaz hitz egiten dugunen ere, gogoratu behar da hemen, ez dugula eskumenik Euskal Herrian pentsioi buruz hitz egiteko, ez? Berez, pentsioak lotuta daude handi batean finantziazioarekin, eta aurrekontu orokorretatik ere jar daiteke dirua pentsioentzako, hori da eskatzen dugun aldarrikapen artean bat. Esan edut, erreforma fiskal batekin, zerga reforma batekin nahikoa litzateke hemendikan 30 urtera ikusita baby boomeko belaunaldia da erretiro hartuta izango dela hainbeste pentsio ordaintzeko. Bai, eta hori da hain zuzen ere egin nahi ez dena. Hori da ireki nahi ez den eztabaida. Eta guk hori planteatzen dugu, fiskaltasunaz hitz egin behar da, jakiteko ere hor norbait ere egiten dena da aberastasunari buruz hitz egin, ez? Zenbat dirua biratu behar den gauza batzuetara eta besteak beste pentsioen beharrak hor daude. Eta guk badakigu fiskalitatean aldaketa batzuk eginda, diru soberan egongo litzatekela pentsioen finanziazioa bermatzeko autu politikoa da. Nora bidaltzen duzun dirua. Eta pentsioak importante baldin badia, eta dirua hortara bidaltzen baldin bada, horre ez dago sekreto handiagorik. Beste gai bat, Corrugados, Azpeitiako Corrugados enpresa, ez da berriz irekiko, behintzat momentuz, enpresak dio etorkizun batean behar bada irekitzeko pres dagoela. Zer da Corrugados? Galdutako aukera bat, edo bi tarteen arteko erabilitako tresna, kalte egiteko tresna bat? Guretzako kanpaina politiko bat. Oso garbi ikusten dena da hemen, kanpaina politiko bat egon dela, eta Eusko Jaurlaritzaren eta Arantxa Tapiaren asmoa zen izan den hemen. Izan da, lehia politikorako, enplegua bezalako gai sensible bat hartu, ahalik eta zarata gehien atera, eta horren inguruan eztabaida politiko bat sortzea, eta kasu honetan erasotzea zuzenean Azpeitiako alkatesa. Guretzako hemen asmo politiko bat egon da. Gogoratu behar da hemen, gauza ofizial bakarra dela, 2013an onartuta EAJak eta EH Bilduk onartu zutena. Hau zen, herrigunetik atera bertzela Corrugados. Hori da, orain arte egon den akordio bakarra, bai, bi alderdi horien artean. Eta horren inguruan, normatiba bat ezarri zen, eta horren ingurumenaren inguruan gauza batzuk ezarri zituzten. Orain, gainetik pasa nahi direnak, omen oso bitxia da. Arantxa Tapia, besteak beste, ingurumen sailburua da. Eta oso bitxia da, nola pasa nahi duen, beraiek ezarritago legeen gainetik. Oso bitxia egiten zaigu, ez? Eta gure ustez, hemen hori, kanpaina politiko bat egon da, enpresak ere bai, eta sailburuak berak ere onartzen dutelako, hemen formalki ez dela ezer aurkeztu. Enpresak atzo esan zuen idatziak eta bilerak izan zirela? Ez, bilerak bai. Gu badakigu, bai, bilerak bai. Eta idatziak bidali zituela esan zion atzo Euskal Telebistari. Idatziak eta bilerak eta hola bai, eta asmo bat, guk ez dugu hori izaten. Nik uste dut ere, agerian geratu dela hor, asmo bat bazegoela, baina asmo bat besterik ez. Oso ezberdina da, guk ez dugu ukatzen, hor bilera batzuk egon direnik, eta asmo batzuk, baina asmo bat eta viabilidade proiektu bat planteatzea gauza ezberdina dira, oso ezberdina dira. Atzo enpresakin itzen zuen Euskal Telebistak eta hainbat ikerketa edo hainbat informe eskatu zituela, informe juridikoa eta esan zuen, eta ez dakit Azpeitiako udalak nahiko egindu zentzu horretan, esan dut gauza bat proiektu bat atorkizunean, zuk besoak ireki ditzakezu edo mesfidate begiratu. Ni uste hemen alkatesak egin duena da gogoratzea akordio bat dagoela, Corrugados Azpeitiaren erdigunetik ateratzeko, eta berak ez duela jaso, eta uste dute enpresak ere argi uzten duela, asmo bat besterik ez dutela, eta informeak eskatuko zituzten, baina aurkeztuta ez dago ezer. Orduan, nik uste dut behin eta berriz hitz egiten ari garela hemen, Eusko Jaurlaritzak antolatu duen kanpaina politiko bati buruz. Ze intentziorekin? EH Bilduri mina egitea besterik ez?
Argi dago, nik uste dut hor lehia politikoan sartzen diren eztabaidak direla, eta guretzako oso garbi dago hemen Eusko Jaurlaritzan eta Arantxa Tapiaren helburua zen izan da. Nik uste dut higatu naizela kasu honetan alkatesaren posizioa. Bukatzeko, 700 lanpostu sortu zitzakela esaten zuen enpresak, 270 zuzeneko eta alboko beste 400-500. Elak zer hautatuko luke, enpresa beste leku batera eramatea edo 700 lanpostu horiek? Bueno, oso bitxia da hemen ere gauza batzuk nola egiten dira, hemen titular batzuk ematen dira, eta gero ikusi behar da, horren sinesgarritasuna noraino iristen den, baina oso gauza bitxia pasada hemen, ez? Eta guk daukagun esperientziaregatik enpresak ireki nahi direnean egiten den lana diskrezioz egiten da. Eta hemen diskrezioa ez da bilatu, hemen bilatu da alik eta zarata gehien sartzea. Aste honetan ezer ezean geratu den beste proiektu ekonomiko bat, beste proiektu industrial bat, elektrolizagailuena izan da. Hasiera baten ezkerraldean jartzekoa zena, Iberdrolak ere horren aldeko apostua egin zuen otsaila amaieran, Jaurlaritzak ateak ireki baita ere apirila amaieran, eta azkenan ezetz, funts galduak edo bueltatu beharreko funtsak ez zien, ez omen ziren nahikoak Jaurlaritzak eskinetakoak. Hemen orain arte entzun duguna, guk kritikatzen dugunean herri hontan enpresek ez dutela iaia zergarik ordaintzen, 10 eurotatik, irabazten dituzten 10 eurotatik bakar bat ere ez dute ordaintzen, ez? Esaten digute hori dela erakargarria egiteko, ez? Hori hontan ikusi den bezala hori ez da erabakigarriena enpresak ona etortzeko, ez? Eta gainera hori ezin da herri honetako etorkizuneko eredua izan. Ez, lehiatzea, zeinek ekartzen dituen hor gutxien ordaintzen dituzten enpresa horiek, ez? Kasu honetan beste gauza batzuk egongo dira eta beste interes batzuk, ez? Eta ikusi beharko da gainera Europako funtsa horiek eta enpresa handi batzuk atzekaldean dauden bezala nola banatuko den hori eta nola kudatuko da, beste kapitulu bat izango da, etortzen baldin badia. Baina hemen gogoratu behar dena da guk Eusko Jaurlaritzari proposamen bat egin geniola. Eta proposamen bat, hain zuzen ere, enpresa estrategikoak defendatzeko eta egin behar den transizio ekologikoari bai bide bat emateko. 2.500 milioi euroko funts bat proposatu genion, enpresen bitartez ere finanziatu behar zena, hain zuzen ere, enplegua babesteko eta sektore estrategiko batzuk babesteko. Gobernuak ez du aintzat hartu gure proposamen hori eta hemen ez dago politika industrialik. Eta hau, zergatik lehenoitz egiten genuen, Arantxa Tapiari buruz, non dago Arantxa Tapia Tubacexes bezalako gatazketan, PCB-en, ITP-en, Aernovan non egon da? Enpresa eta enplegu galera hori eman denean Euskaltel bezalako proiektu estrategiko bat galtzen utzi denean. Hemen, herri hontan ez dago proiektu estrategikorik, ez dago plangintza estrategikorik. Jaurlaritzaren babes falta izan da, zentzu horietan? Bai, nik uste dute holako orokorrean hitz egiten dugunean, enpleguari buruz, nik uste dut gobernua oso galduta dagoela eta ez duela irizpide argirik etorkizunerako. Tubacexes aipatu didazu, okerrez banaiz 106. greba eguna dute gaur, greba mugagabean daude langileak, enpresak iragungitze data duen eskaintza egin zuen, maiatzaren 31 iraungitzen den data, eskaintza hori, sindikatu egia da ez hartzeko autua egin zenuten, baina bada langilerik eskaintza hori onartu eta bere lanpostura itzultzeko autua egin duenik? Ez hor greban gaude, nik dakidan informazioaren, behintzat atzoko informazioa da, greban gaude, enpresa geldituta dago, langile guztiak greban daude, eta behin eta berriz defendatzen ari garena da, hemen nolabait ere, egoera konjuntural baten aurrean gaudela eta beste irtenbide batzu bilatu behar direla, ez? Eta behin eta berriz agerian geratzen zaiguna da, borroka sindikala dela, kasuntan geratzen zaigun tresna bakarra, ikusita gainera nola erantzuten duten epai batzuk arazo hauein aurrean, ez? Baina nik uste dut hor Tubacexen egiten dena meritu handiko borroka da. Borroka sindikala eta baita ere judiziala, izan ere auzitegitako bidea hasiko du afera honek ekainaren 21ean, Euskadiko auzitegi nagusian, eta behar bada aurrekari bezala balio dezaketen bi aurrekari daude azken egunotan, Aernova eta ITP. Kasu honetan, azken honetan ITPen auzitegi nagusiak arrazoia eman zien sindikatuik. Gauza bera gerta daiteke afera honetan? Ez dakigu ze gertatuko den. Egia da albiste on batzuk izan ditugula, baina albiste txar bat ere bai. Ez dut horre kriterioa nola baitere homogenizatu behar dutela, hori gorenaren esku egongo da, eta behintzat gu beti
epaitegietara begiratzen dugunean beti eszeptizismo batekin begiratzen diogu, ez? Eta esaten dugu batez ere gure indarrean jarri behar dugula fokua, ez? Eta horregatik insistitzen dut hortan borroka sindikalaren behar hortan, ez? Gu saiatzen ari gara greba horren bitartez Tubacexen zuzendaritzan aldaketa bat egon dadin. Joan den astean Yolanda Díazek esan zuenean urte amaitu horretik lan erreforma, Rajoyren lan erreforma bertan bera geratuko dela sinistu zenenun? Guk ez. Guk ez dugu sinisten. Tamalez, eta nahiko genuke sinistea, oso albiste ona delako, eta hori da zuzen ere eskatzen ari garela, baina uste dut realistak izan behar garela, eta batez ere beraren hitzak aintzat hartu behar diela. Orain arte, eta kasi urte tardi, gobernua osatu zenetik, esan du, behin eta berriz, ez dutela indargabetuko lan erreforma hori. Orain dela gutxi esan zuen justo legealdia oraintxe hasten zela, eta egun batetik bestea esaten du indargabetu behar dela. Gure ustez, egin nahi dutena da, ez dugu esaten, hor aldaketa batzuk egongo ez direnik, baina uste dut aldaketa horiei indargabetzea ditu nahi diotela, eta hori ez da guk eskatzen duguna. Guk eskatzen duguna da, hain zuzen ere dira, bi kontu, oso garrantzitsua guretzako eta euskal sindikalismoarentzako. Bat, hemen lan erreforma horiek bermatu behar digutela hemen gure eskubide bat hemengo lan hitzarmenak sinatzeko. Hemengo langileek sindikatu batzuk aukeratzen dituzte, eta sindikatu horiek eskubidea izan behar dugu hemen Euskal Herrian inongo injerentziari gabe Madrilen langileen lan baldintzak hitzartzeko hitzarmenen bitartez. Eta bigarrena da despido kolektiboak, Tubacex bezalako enpresetan gertatzen ari direnak. Horiek gertatzen dira handi batean erraztu dielako enpresei bide horiek. Eta guk esaten duguna da, bueltatu behar dela lehengo egorara, non administrazioak izaten zuen lehendabiziko azkenengo hitza barkatu. Maiatzaren batean, langileen egun nazioarteko egunean, Garbiñe Aranburuk, sindikatuko idazkari nagusiak esan zuen, beste greba orokor baterako garaia iristen ari dela, edo beste greba orokor baterako garaia dela. Ados zaude? Guk greba ez dugu sekula deskartatzen. Eta herri hau da Europan gaina greba gehien egiten duen herrialdea. Eta hori da handi batean, ELA hor dagolako eta ELA sindikatu nagusia delako. Eta horren ondorioz ere bai, hemengo lan baldintzak estatuko lan baldintzakin alderatuta hobeak dira. Hori handi batean erlazio zuzena dago, ez? Zenbat eta greba gehiago, gero eta hobeak dira langileen baldintzak, ez? Eta alde horretatik gu badakigu. Greba orokor bat dela behar bada langileok dugun tresnarik handiena, importanteena aktibazio sozialerako. Eta jakinda ere, ze gauzak etor daitezken estatutik, guk ez dugu deskartatzen lehenoitzen gu pensioi buruz, eta hor dazkagun zenbat mehatxoi buruz, baina esan behar da, adibidez, 2010an Zapatero gobernuan zegoela, hasi zirenean murrizketak, estatuan zegoen defizita eta zorra orain baino askoz baxuagoa zen. Eta etorri zitzaiguna, pensioen erreforma, lan erreforma, eta langile publikoen soldaten murrizketa. Ez berez, uste dut adi egoteko garai baten gaudela. Joan den ostiralean aulki horretan bertan eseri zen Garbiñe Aranburu eta galdera bera egin nion, baina kontrako norantzan, beste sindikatuak ikuste dituzu prest. Eta zuen aldetik onartu zuen harremanak ez diela oso onak azken aldian bi sindikatuen artean, baina grebarako oso prest zintuztela ikusten. Ez dakit nondikan atera duten hori, ez dakit nondikan atera duten iritzi hori gurekin ez dutelako hitz egin. Eta guk dakiguna da, maiatzaren lehenan publikoki bota zutela iragarpen hori, baina gurekin ez dute hitz egin. Zarreman dago, ELA eta LAB sindikatuen artean? Ba ez da nahiko genukena. Ez da nahiko genukena. Guk badakigu ELA eta LABen arteko elkarlan hori aktibatzen direnean, ELAk daukan uneko 40 bateko ordezkaritza horrekin, eta LABek daukan 19ko ordezkaritza horrekin gaitzen dugunean, gauza importanteak egiteko gai garela, besteak beste enpresetan, hitzarmenak, eta besteak beste ere, greba orokorrek ematen diguten aktibazio soziale hori eta mobilizazio popular hori, ez? Baina hori, esaten izun bezala ez daude nahiko genuken puntutan. Eta non dago pitzadora? Zuk uste afiliatuek ulertzen dutela bi sindikatuen arteko liskarronok? Ulertzen dut, kostatuko zaiela ulertzea, ez? Eta guk LABekin
gauzatu nahi dugun elkarlan horrek berme batzuk izan behar ditu, eta guk labi esaten dioguna da, berme ela eta laben arteko lan horrek ezin duela interferentzia politikorik izan. Eta ela eta labek izan behar dugun agenda hori da, batez ere langileon interesak beti erdigunean jartzeko. Eta ezkera abertzalerekin, duela egun batzuk gara egunkarian sortuko hainbat kidek oso idatzi gogorra publikatu zuten ELA sindikatoren kontra. Zuk esan duzu, oso gutun gogorra da, erabiltzen diren terminoetatik, eta helburu bakar bat duena, da sindikatuaren deskalifikazio bat bilatzea. Eta guretzako, gure ustez, eztabaidak ez dira halako terminotan planteatu behar, eta irainak eta respetu faltak asuntan soberan daude ez. Baina hor fondoan, artikulu horren fondoan dagoena da, ustut ez dagoela gaitasun bat onartzeko, ez dagoela disponibilitate bat onartzeko elak pentsaera eta hots propioa duela. Dauka eta jarraituko du izaten. Eta gu beti jarriko ditugu hemen herri honetako langileen interesak, baina elak pentsaera eta hots propioa du, eta autonomia badauka, eta hori bai askotan EAJ-ari eta EH Bilduri kostatzen zaie onartzea hemen aktore badagoela sindikatu nagusi bat, bere pentsaera eta bere ahots propioa duena. Baina behar da, zentzu horretan, nahiko isolatuta geratu daela. Izan ere Jaurlaritzarekin harreman gutxi, elkarrizketa sozialerako mailen ez da isertzen sindikatua, beste sindikatu nagusiarekin harremanak ez dira onak, eta herrialdeko bigarren alderdi nagusiarekin ere ez dira harreman onak. Gu badakigu kontrakorrentean ari garela. Eta horregatik ez gara esertzen elkarrizketa maila hortan, ez dagoelako edukirik, eta hori delako printzipioz hemen politikante korrektu esaten dena egin behar dena, ez? Eta guk beste autu bat egin dugu. Esan dugu hemen, ze pasatzen ari da herri hontan. Desberdintasuna handitzen ari da, pobrezia ere handitzen ari da. Ez orain pandemiatik ematen du ateratzen ari garela, baina aurreko arazoak hor daude, eta prekarietateari ere aurre egin behar zaio, eta sindikatuak ze egin du? Sindikatuak ez auto bat egin dugu, gu langile horiekin egon nahi dugu, eta egon nahi dugu lan zentruetan. Eta arazo horiek dauden enean, gu jarraituko dugu defensa hori egiten, ez? Eta guri gustatuko litzaiguke, adibidez EH Bildurekin eta Elkarrekin Podemosekin indar batzuk batzea edo elkarlan batzuk egitea, adibidez fiskaltasuneran, eta hori da, eta halako proposamen bat luzatu genien, ez? Zergatik luzatu genien, ez dugulako ikusten gainera, eta gure kezka hor dagolako pulso nahikorik. Ez dugu pulso nahikorik ikusten herri honetako ezkerran. Antagonismo bat bilatzeko eta beraien eredu propioa planteatzeko herri hontan. Zein da ezkerraren proiektua herri honetarako? Hori da guk galdetzen duguna. Eta alde horretatik egin genuen proposamen bat. Guazen lantzea fiskalitatean, fiskalitate bezalako gauza bat, oso importantea jakiteko hori, aberastasunaren banaketa hortikan hasten dela, eta inbertsio publikoa, enplegua, zerbitzu publikoa, defensa hortikan abiatzen dela. Guretzako zentrala da, horregatik erdigunean jartzen dugu fiskalitateaz, baina bainikan ez dugu erantzunik jaso. Baina guk, guregatik baliz, guk nahiko genuke, badakigulako gainera bai, ezkerrak eraman barko lituzkela, langileon, edo behintzat sindikatuon aldarri horien oihartzuna instituzioetara. Atzoko albistea da, Arabako fiskaltzak ernarien kontrako ikerketa abiatu du, jakiteko, ea gorroto deliturik badagoen, ernaitik ertzaintzaren kontra. Ertzain bat gorrotatuta sentitu daiteke, kontuan izanik elak ere ertzaintzan baduela ordezkaritza? Bai, elak ordezkaritza dauka ertzaintzan, eta behin eta berriz esan duguna da, ertzaintzan ireki behar dela eztabaida bat. Eredu polizialeari buruz, ez ezkigulako gustatzen hor gertatzen dien hainbat kontu. Hoi da gauza bat. Eta gero beste da, hemen ere Leno Azpeitiaren kasuan hitz egiten genuen kanpaina politiko bati buruz, hemen beste batekoa da. Hau, beste kanpaina politikoa da, eta gure ustez oso garbi dago, aztertzen baldin bada, legeak zer dioen gorroto delitu horiei buruz, gorroto delitu horiek ez daude prest poliziaren aurkako kritika horiek jasotzeko. Horiek daude, arrazakiriak, homofobia, halako delituei aurre egiteko. Eta berez, netzako oso larria da, hemen Erkoreka berak ere eta gobernua planteatzen ari dena. Pare bat kontu azkar bukatzeko, aurreko gure azken gonbiatua zentzu horretan, Eduardo Santos izan zen, Nafarroko gobernuan kontseilaria, eta Mitxel Lakuntzari galdera utzi zion.
Jolandadiak bultzatutako lan eremuan ikuskaritza horretan, deskubritu egin da langilearen baldintzan herenak direla irregularrak, edo nolabait ikusi egin dute irregulartasun handiak direla langile horretan, ez? Zer iritzia dauka edo nola konponduko luke berak? Bueno, esango nuke horrek agerian uzten duela sindikatuak hainbestetan salatu duen gauza bat, iruzurra dagoela. Iruzurra dagoela, fiskaltasunean ere iruzurra dagoen enean, lan merkatuan ere iruzur hori ematen da. Ez? Eta nik esango nioke Eduardori, bera Nafarroko gobernuko kidea den enean, aldarrikatu beharko zutela, hasteko, hortikan, eskumena, Nafarroan ikuskaritza propioa izateko, inspektore gehiago izateko, zeren hemen, behar diena dia begi gehiago. Begi gehiago ikusteko, lan merkatuan dauden hainbeste zulo. Eta hainbeste arazo, ez? Eta berez, guk beste proposamen bat egin genion ere hemengo Eusko Jaurlaritzari ikuskaritzaren plantilla handitzeko. Guk pensatzen dugu 200 langile gehiago, 200 ikuskari gehiago behar diela Eusko Autonomia Erkidegoan, baina beste behin ere ez dugu erantzunik jaso. Nire partetik azkena, egunotan 60 urtetik azpiko funtsezko langileek bigarren dosia jaso behar dute, edo jasotzen hasiak dira, eta hor badakizu eztabaida sortu dela, Pfizerrena edo AstraZenecarena, langile batek bere eskubideak urratu ikuste ditu eztabaida honekin? Hemen gobernuak planteatzen duena da, handi batean, herritarrengan uztea ardura hori. Eta hemen, guretzako hemen, harrigarriena da, ez dagoela irizpide mediko argirik, edo ez da bideratu nahi, edo ez da zentratu nahi, hortan eztabaida, eta eztabaida politiko batean bihurtu da, eta ulertzen dut, herritarrengan dagoen, ez dakit, kezka hori jakinda ere, oso matuta ere, irizpide medikoa ez daitekela izan hemen importantena. Nire parte azkena zen, beraz, orain zure da azken galdera, bihar gurean Eider Mendoza izango dugu, Gipuzkoako Diputazioko bozeramailea, eta beraz, berarentzat galdera eskatuko dizut. Bueno, galdetuko nioke, ia zergatik ez duten entzun nahi erresidentziateko langileak. Dakienez, 250 egun greban daramazkite, norbaitek sufritu badu pandemia hontan langile horiek izan dira, residentzietako langileak, eta guretzat ulergaitza da zergatik diputazioa, zergatik aldundiak ez du entzun nahi, jakinda ere proposamen badaukagula hobetzeko zerbitzua eta hobetzeko langile horien lan baldintzak. Bihar galtuko digu, eta bihar beraz izango duzu Eider Mendozaren erantzuna. Mitxel Lakuntza, dela sindikatuko idazkari nagusi, eskerrik asko guren izateat. Zuei. Beste behin ere. Eskerrik asko. 10:05 minutu, sindikatu kontuak eta lan kontuak alde batera utzita, lehen ere ikusi dugu Iñigo Urkullu lehendakaria, legebiltzarreko sarreran, kasu honetan indultuei buruz hitz egiten, baina Oianek gauza gehiago ere esan ditu lehendakariak. Bai, alaxe da, asteleneko labiren bilerak jakin min handia piztu du eta horren inguruan ere galdetu diote kazetariek. Hartu beharreko erabakiak labi teknikoaren jarraipen txostenean oinarrituta hartuko direla azpimarratu.